Kaixo guztioi, Baionako Kazenaf gozotegira etorri gara. Hiriko gozotegirik zaharrena da. Eta gurekin da, Amaia, bertako langile bat. Haupa, Amaia. Egunon, Peio. Egunon ikusen zule guzioi. Amaia, noiz zabaldu zen gozotegi hau? Hortxe, kartelean ikusten duzen bezala, 1854 urtean. Sekulakoa da, Duela, 150 urte baino gehiago zabaldu zen. Oraindik arrakasta handia du, ezta? Bai, jende asko etortzen da. Zein da zure ustez arrakasta horren sekretua? Tira, nik uste dut sekretua hemen dagoela. Ara, hauxe da zuen txokolatea. Lehen bezala jartzen du hemen, Amaia. Bai, ala da. Hori da sekretua. Gozotegiak tradizioa mantentzen du. Txokolatea lehen bezala egiten dugu. Eta jendeari hori gustatzen zaio. Probatu arte nik ezin dut ezer esan, Amaia. Jastatu. Ea zer iduritzen zaizun. Bikaina dago. Arrazoi duzu, Amaia. Eskerren hitz. Badakizuen. Baionara etortzen bazarete, dastatu hemengo txokolatea. Mila esker, Amaia. Eskerrik asko zuei. Oso ondo bikote. Ondo geratua? Bai, baina gauza bakarra falta da. Zer? Nik ere txokolatea probatu nahi dut. Hartu. Ene, zer da, hau bikaina dago? Tira, eskerren hitz. Amaia, hemen lanean ari zarenean txokolatea jan dezakezu? Bai, nahi dugun guzia. Peio, uste dut beste kamerari bat beharko duzula. Nik gozo gehiago izan nahi dut.